hitzarmen baten berri ematera gatoz. Justu esan aurreko astean egin genuen hirigintza batzordea, hirigintza batzordean diktaminatu genuen alderdi politiko guztien aldeko bozkekin, eta datorren astean daukagun martxoko osoko bilkuran, gada ere, onartuta geratuko da hitzarmen hau. Zergaitik hitzarmen hau edo zer jasotzen den hitzarmen honetan, Matia Kalezarren eraikitzen ari den zaintzadunen etxe bizitzen auzunearen irisgarritasun unibertsala bermatu asmo duen azpiegiturak gauzatu eta azpiegitura horiek finantziatzeko helburuz osatu dugu hitzarmena. Asmo hau ez da oraingoa, aspaldikoa da. Proiektu hau diseinatu zenetik argi izan delako hasieratik gisa honetako ekipamendu batek ziurtatua izan bertzuela irisgarritasun unibertsala. Eta hori nola bermatu, diseinatu zen justu auzunearen parean, justu oinean, N624 errepidean, bi autobus geltoki egitea, gaur egun autobus geltokia desplazatzea ekarriko lukeena, noranzko bakoitzean autobus geltoki bana, eta gero autobus geltokitik gora iristeko igogailu bat eraikitzea, 22 metroko desnivel hori gainditu ahal izateko. Eta asmo hau, proiektu hau, orain arte eremu honi lotuta onartu diren plangintza eta kudeaketa tresna guztietan jasota zegon, barnebilduta zegon, baina proiektuak eskatzen zuen, proiektuaren aurrekontuak eta proiektuak eskatzen zuen inbertsioak proiektu osoaren bideragarritasun ekonomikoa zalantzan jarri zuen bere garaian, eta beraz, erabaki zen bi fasetan egitea. Alde batetik auzunearen eraikitza eta auzunearen aurreko urbanizazioko lanak egitea, eta bigarren fase batean autobus geltokiei eta igogailuari heltzea horretarako finantziazioa lortuko balitz. Eta orduan, esan behar da, 3 urte hauetan gaitu behala ikusita proiektu honen beharrezkotasuna, esan dudan bezala, saiatu geha Matiako arduradunak eta baita ere udal ordezkariak proiektu hau gauzatu ahal izateko finantziazioa lortzen, eta esan behar dugu egindako lan eta ahalegin horrek bere fruituak eman ditula, eta gaur ez da dezakegula lan hauek burutzera goazela. Inbertsio handia da, inbertsio garrantzitsua da. Aurrekontua guztira 1.600.000 euro pasatxo da, eta injustu hitzarmen honetan jasotzen da lan hauek, obra hauek nola ejekutatuko diren eta obra hauek nola finantziatuko diren ere jasotzen da, eta alde bakoitzak hau egiteko hartzen dituen konpromisoak, Usurbilgo udalak hartzen dituenak eta baita Matiak hartzen dituen konpromisoak. Beraz, Matiari dagokionez, Matiak idatzi du exekuzio proiektua, horrek ere kostu ekonomikoak ditu eta Matiak idatzi du exekuzio proiektua, eta bere ardura izango da obra hauek ere gauzatzea, obra hauek egitea, azkenean gainerako obra guztiarekin koordinazio hori bermatu ahal izateko. Eta finantziazio hori dagokionez, esan behar da, eta hor ere azpimarratu behar da Foru Aldundiaren konpromisoa ere eta ahalegina proiektu hau gauzatzeko, Matiak lortu ditu Europako funtsetatik eratorritako diru laguntzak jaso dira, guztira 7.000 euro inguru, eta hori izan da ez bultzada garrantzitsu bat ere honekin aurrera egiteko. Eta beste bultzada garrantzitsu bat ere Usurbilgo udalak egingo du, Usurbilgo udalak ere bere aldetik 480.000 euro jarriko dituelako obra hauetarako. Diru kopuru hau 2 urtetan ordainduko du udalak, aurten urtari dagokionez 2023an bizatitan, baina 300.000 euro bideratuko ditu udalak, eta datorren urtean gainerakoa, alegia beste 180.000 euro. Udalak egingo duen ahalegin eta esfortzu ekonomikoa handia da, baina ulertze genuen proiektu honek ez diola soilik erantzuten Matia eraikitzen ari den auzunearen beharrei, irisgarritasun beharrei edota
ikuste genuen ere proiektu estrategikoa dela eta proiektu garrantzitsua dela baita Kalexarrentzat, oraintxe ez, kasi martxan jartzen ari den Ugartondoko eremu berriarentzat, horrek ahalbidetuko duelako honek garraio publikoaren erabilera sustatzeko baldintzak hobetzea, konexioak hobetzea eta irisgarritasun baldintzak nabarmen hobetzea. Eta beraz, azpiegitura sozial garrantzitsu bada ere, Usuriko herriarentzat eta beraz ere horregatik udalak egingo duen ahalegin eta inbertsio ekonomikoa. Falta dena gainerako dirua Matiak jarriko du, eta obran sor daitezkeen ez ustekoak finantziatzeko konpromisoa ere Matiak bere gain hartzen du. Behin obrak amaituta, udalak igogailua jasoko du, igogailua rezepzionatuko du, eta beraz aurrerantzean igogailu horren mantenu gastuak udalaren gain geratuko dira. Orduan, esatea, guretzako benetan oso hitzarmen garrantzitsua dela, bai Auzune berri honentzat eta bai Kalexarrentzat ere, eta azpimarratu nahi dut ere, hitzarmen hau posible izan dela, bi erakundeen artean daukagun lankidetza, langiro eta adostasunetara iristeko jarrerak ahalbidetu duela adostasun berri hau, ez? Eta nik ere nire aldetik, eskerrak ere eman dizkiote Matiari, egiten ari den ahaleginarengatik, eta gure herriarekiko duen konpromisoaren erakusgarri eta islada bada ere bai proiektu hau, eta nik hori ere bai azpimarratuta eta noski txakututa nabarmendu nahi dudan zerbait. Orduan, pixkate xebasi pasako diot hain hitza, berak azaldu dezan, zein den proiektua, zertaz ari gehan, noiz hasiko diren obrak, zenbat iraungo duten, pixkat ere bestelako zehaztasun proiektuak azkeneko 2 urtetan bueltaka ibili garena, azkenean helburu desberdinak bilatzen zian, bat funtzionala izatea noski, azkenean bideroetatik goraino Kalexarreko plazara iristea, baina geho basoren beste helburu, inpakto bizuala oso ondila izatea, azterketa ezberdinak izan zian, igogailu horizontala ditzen zarenari jarri zitekela, baita ere hasieran 2 igogailu zen bakarra, eta ikusten zen, 2 igogailua inpakto bizuala nahiko txukuna zala, eta batez ere horizontala zana, zerkan arazoak mantenua zala, geho inbertsio asko zondilagoa, ezala zuzenena. Erabakia hartu zanean, proiektuak daraman, bi igogailu. Geho, lan handi bat izan zen udalakin, diputazioakin, azkenean biderokorraren eskumena dago diputazioan, eta baita ere geltoki paradak, eta geho igogailuna udalakin. Eta adostu zen, eta ikusi da udala zuzenena. Horren ondorioz, lizitatu egin genuen, horren dela hilabete bat ingurun, eta bukatu da lizitazioaren aurkezpena 21 batean, astelehenean, azken astelehenean. Eta orain irekiko dugu, oraindik bakarrik bi enpresa aurkeztu dira, baina itxoiten ari gara, korreoz ere aurkeztu daitezkeela, eta horren bazpare, sistema bat bertan erikitzen. Helburua da, datorren hastian erabakitzea ze enpresa da teknikoki eta ekonomikoki interesgarriena. Ondorioz, judikatuko da, itxarmena sinatu, eta hemendik 2 astera, hastea horaki. Orduan, estimazioa da, gutxi gora bera 6-7 hilabete luze. Lanak urte bukaerako bukatuta egon pentsatzen. Nik uste dut ez daukala bi geltoki paradak handik, behar diren luzera, autobus handik sartzeko osotasunean bide orokorra moztu gabe, gaur egun egiten dezunean bide parada geltoki berri bat eskatzen duela, baina orain arte zegoena zurbilen. Eta batez ere funtzionala, azkenean Kalexartar guztik eta Ugartondoko herritarrak joteko Donostira eta joteko Zaratzaldea era bat zidarrodaz batean bazaude,
arazoak, mobilidade atletik arazoak badituzu, garraio publikotik juteko zaitasun osoz. Lotura bat izateko egiten ari garena goiko proiektuakin, material asko lotura dute, bambu da pasalarena, harrilea ere bai, geoforroa zineko materiala pizkat berezik lotura emateko eraikuntzakin, ez? Baina, bueno. Eta gero, igogailuak eta eskalerak hori ere importantea da, ez? Momentu baten, ez? Igogailuan arazorik sortuko balitz. Suministro elektriko moztuta egongo balitz, beti eskalerak badaudela. Bermatuta egotea, ez? Eta beraz, goitikan badatuz igogailua, baina badatuz ere eskailerak iritsi izateko. Gero, semaforo berrik jarriko dira justo paso de zebra horretan, baina mantenduko da bestia, paso de zebrakin ere bai. Batez ere, hemen bizidian herritarrak, zuzenean juteko geltoki paradara bide accesible eta seguro batetik. Paso de zebra, orduan bi semaforoak batea, piztu eta itxaldu eta berdia eta hori jarritzen. Perspektiba horretatik. Ez berdina. Geo bestiak, berdintxoa da, frentetik, industrialetik ikusten dena. Eta hemen jada goiko plazatik eta ikusten da jaitxilera lokal berrira. Ez hemen bat honea, ez? Gero dator pasarela honetatik, eta guretzako importantea zen, gero aipatuko dut, baina hemen udalak, hau da udalaren lokala. Hemen udalak egin dugun eraikigarritasun handitzaren ondorioz, hemen udalak gauzune honetan lokal bat eskuratzen du, eta beraz, igogailuak ere lotura zuzena egiten du udalak hemen lortuko duen, eta hortaz aparte ere bai, hemen enkontrurako ere espazio plazatxo bat ere sortzen, hor bat zegoen. Hau da, bestia, hemendik ikusten da beto. Sarrera hau da, ez? Hemendik. Sebasi izango genuke lokaleiko sarrera hau da. Ez, hemendik. Hemendik, atzkez. Zuzen egin ordez, esan hori da, porque bestela etzan irisgarritasuna. Igogailutik, zuzen egin. Orduan igogailutik zatoz eta zuzenean hemen. Eta hemen ere, geratzen da oso plazatxo, arradadea, hori da. Eta gero hau, goiko terrazatxo hori, izango litzateke Usurbilgo eguneko zentroan, Hori da. Eta hori ere oso importantea da, ez? Hor ere laizter, zentroa irikitzarekin batera, hor sortzen da eguneko zentro bat, eta gure plazak... Eta plaza batez ere, ez? Plaza asko sortzen dira, eta Usurbilgo eguneko zentro beharrak hortikan asetuko dira, eta beraz hemen ere, goran eguneko zentroa, eta beran lokala ere, ez? Eta sortzen da, espazio hau ere oso garrantzitsua da, nik esan berdet mimo handiz landu dula Matiak proiektua eta ikusten da, ez? Igogailu baten proiektua da, askotan igogailuak ere izaten dira zatarrak, ez? Eta hau, egurra bestea, ez? Nola goxatu denen proiektua, uste oso importantea. Aprobetxatu nahi genuen, eskenean auzune horrekin lotuta baditugu proiektu ezberdinak, amaitzear ari den obra, ez? Igogailua, baina gero ere bazetorren, duela urtebete inguru, horre egontzen Matian aldetikan eraikigarritasuna handitzeko eskaera bat egon eduki genuen, eta azkenengo hilabete luze hauetan prozedura urbanistiko eta administratibo bat izan dugu martxan, hain zuzen ere eraikigarritasun handitze hori ahalbidetuko zuen arau subsidiarioen aldaketa bideratu izateko. Eta injustu, esan behar dugu, duela 2 aste inguru iritsi zela diputaziotik, behin betiko onarpena, normalean planeamenduarekin lotuta dauden behin betiko erabakiak diputazioak eman behar dizkigu, 7.000 biztanle herri bat behalako, eta beraz, iritsi izan, eta beraz, prozedura horrekin amaitu da, ez? Eta hor, bere garaian aipatu genuen zergaitik handitu, guzti hau kokatzen dugu ere bai Usurbilen pertsona hartaz duen arreta eredu berri bat eraiki eta horren bueltan eraikitzen ari garen zaintza ekosistema berri bat sortzeko martxan daukagun parte hartze prozesu horretan, askotan atera dira, bestelako zerbitzu batzun beharrak, eta ez soilik Usurbilen, baizik eta Usurbilen kanpo ere zaintza eredu berri
bat sortzeko behar horietaz aritzeko gogoetakun eta espazio ezberdinak daude, eta hor, ateratzen zen gaur egun badaudela bestelako egoerak eta egoera berri horiei erantzuteko zerbitzu eta baliabide berriak eraiki behar direla, eta hasierako proiektuan aurreikusita ez zegoen baliabide berri bat gerora eransteko aukera eskatu zigun Matiak, eta horregatikan abiatu genuen eraikigarritasun handitzea. Zein da pixka bat ze erabilera eman nahi zaion espazio berri hori, eta batez ere 3 proiektu daude aurreikusita. Alde batetikan bizi osorako etxe bizitzak, guretzako oso proiektu garrantzitsua da hau, izan ere, berriro ere, etxe bizitzetaz hitz egiten ari gara, egun hauetan asko aipatu dugu, etxean ezin bada zaintzak ezin badira etxeetan eman, pertsonak sentitu behar dula bere etxean egongo balitz bezala, gure helburua bada eraikitzen ari garen zaintza ekosistema honetan, jendeak zaintza behar izan da ere behaien bizitzetan hausturarik ez eragitea, eta askotan haustura bat izaten da, etxea utzi behar izatea, eta normalean egungo ereduetan zaintza behar duen personak bakarrik juten da, justu bizi osorako etxe bizitza hauen helburua bada, etxe bizitza horietara biak jutea, bizikidetza unitatearentzat izatea etxe bizitza hori, bai zaintza behar duen personarentzat, zein bere zaintzaz arduratzen den zaintzailearentzat, ez izan zaintzaile profesionala, izan bere bikotekidea edo izan anaiarrela, berdintzen. Behaientzako bizikidetza unitatearentzat pentsatuta eta bertan bizitzeko pentsatua daude etxe bizitza hauek. Etxe bizitza hauek gainera ez daude jasota gaur egungo gizarte zerbitzuen zorroan, hor zehazten dira zeintzu diren baliabideak eta zerbitzuak, eta beraz hitz egiten ari gara baliabide berri batetaz. Eta hauek, bere garaian Matiarekin izandako elkarrizketetan, bai Matiak hartu zuela konpromisoa, 6 etxe bizitza horietatik, Usurbildarren eskari bat egongo balitz eta beharra egongo balitz, 6 etxe bizitza horietatik bitan Usurbildarrei lehentasuna emateko aukera egotea. Eta beraz, guretzako hori ere oso importantea da, gure herritarrentzat beste zerbitzu bat gehiago eskaintzeko modutan izango gehalako gure herrian bertatik. Eta hau oso uste herri gutxitan egongo dela, benetan zaintza mota behar ezberdinei erantzuteko hainbeste zerbitzu ezberdin eskaintzeko aukera izatea, eta beraz guretzako hau oso importantea da. Hortaz, etxe bizitza hauetaz gain beste espazio bat sortuko da aparkalekuak egiteko. Zenbat aparkaleku berri? 12 aparkaleku berri, eta gure ustez ere horrek lagunduko du ere ingurua arnasteko, eta ez hainbeste kotxez betetzeko, eta beraz importantea da. Eta hortaz aparte ere bai, udalak lortzen du 226 metro uste direla, 26 metro karratuko lokal bat auzune horretan, eraikigarritasuna handitze honetatik eratortzen den, hirigintza, ehuneko 15aren kontu horrengatik, eta beraz, guretzako importantea da kokapena, eta ahalbidetu dela sarrera independente bat izatea, igogailuaren lehen geltokia ere justu parean egiten da, orain igogailuen proiektuarekin hor aurrean ere plazatxo bat sortzen da, eta beraz, hortiken udalak ere lortuko duen lokala importante izango da. Esan berret oraindik ez daukagula erabakita erabilera, baina bai buruan baditugula ideia batzuk, eta hotxikak kokatzen dut ere gure turismo eredu berriarekin. Eta, guk uste dugu zaintzaren Usurbil badela erakutsi eta proiektatu nahi dugun zerbait. Matia ere eraikitzen ari den zentroa oso zentro eraldatzailea berritzailea da, gisa honetako zentro hori gauzunerik ez dago inun, eta ikusten egia oraindik irikita ez dago eta jende asko ari da etortzen ikusteko. Gaur gaurkoz ez da inor hor bizi eta erakutsi dezakegu, baina laizter hor pertsonak biziko dira, eta beraz ere gauza horiek ere ikusi beharko dira nola. Eta agian ikusten genuen lokal horretatik, lokal hori egokitu zitekeela
benetan, egiten ari garen zaintzaren inguruan egiten ari garen prozesua, eraikitzen ari garen ekosistema guztia, etxe bizitza hauek erakusteko espazio bat izatea, zaintzaren interpretazio zentro moduko bat eraikitza ez. Hori badaukagu buruan, eta, bintzat urrengo legealdirak utziko dugun egitasmoa izango da, horako erabilera bat ematea lokal horri, baina biztan da zaintzarekin zer ikusi izango duen erabilera bat izango da, eta hori emango ditugu zehaztasunak. Beharrezkoa dira ingurun sortzi 12 gehiago godiela aparkatzeko bizia edo bizi garenok kalezaren, eta gero lokala ere zuzenean herriaren txatez. Gero, interes orokorrekoak direnak plaza berrik, eredu berri batian sortzeko hor kokatzen dira bizi osorako etxe bizitzak, irisgarritasun aldetik bereziak dira, seguridad aldetik ere bereziak dira, eta funtzionalitatea aldetik ere bai. Ointxe eskatu dugu baimena obra egiteko, eta, segura eski, hemendik datorren hilabetetan etxegin ahalko dugu asko honetaz. Eta egina da, Usurbil eta Donosti bakarrik dute, gaur egun, horrelako etxe bizitzak. Ez dute, edukiko dute, irekitzerakoan, baina proiektu bezala ez daude Gipuzkoan behintzat, ez dugu ezagutzen gehiago.